Haupa, bideo honetan, saio bat euskaraz egiteko eta aldi birien, interprete baten bidez beste hizkuntza baten emateko zer egin behar den ikusiko dugu. Ideia, entzuleak saioa osotasunean jarraitzea eta aldi berian, berak ulertzen duen hizkuntzan jarraitzea da. Egin behar dan gauza bakarra, hizkuntzaren kanala aukeratzea da. Eta kanal horretan itzulpena egiten da bien interpretea entzuten joango da. Vale. Horretarako, lehenengo baldintzak ikusiko ditugu. Ze baldintza bete bien. Vale. Zumeko kontua, izenbeko zan, business, education, enterprise kontu bat izenbeko zan, gure kasuan pro kontua daukau. Vale. Hauxe da. Eta berez honek ez dakar. Baina, web seminario plan osagarri bat kontratatu ezkero, hau martxan jarria izango zen. Web seminario plan osagarri hau, hilabetero kontratatu alda, eta gure bauzu, hurrengoko hilabetia, esan kontratatuko. Ikusiko hau zelan dan, saluton, kontaduten hau. Orduan, nire kontura joten magare, hemen account management honetan, billing, fakturazioan, ikusten da gure kontuaren plana zinean. Kontratazio plana. Hemen dau, berez guk pro berzinoa kontratatu daukaguna, eta gero, bideo eminar osagarri xa daukau. Hemen ikusten da muruan, apirilako eta bisan kontratau zala, eta iraungipen data maiatzako eta bisa da. Hau zergatik da, zelan itzen da, hau zelan doie. Barru joten baga ikusten gau, hilabeteko 37 euro kostetan dauela, eta nik hemen jartzen motxet, don't not auto-renew, hau da, ez auto-eguneratu, nonek itzen dagoena da, urroko hilabetean, itxitzen dago. Hau, desgaitu itzen banen, ja, automatikoki urroko hilabetean be, eguneratu ingo zan. Gauza gehiago, baldintza gehiago. Beste baldintza oso importante bat, Zoomeko azken egunerak eta ukitzea. Eta hau, bai, kudeatzaileak, hau da, saioa sortzen dauenak, edo, saioa kudeatu itzen dauenak, eta bai partaideak ikubi dau. Zergatik, funtzio hau, azkeneko berzinoekin funtzio itzen dauelako. Berzino zahartzu hauekin, gainera nik emunen probak egin ditzuten ekipotan, zaukien berzinoekin izan funtzionetan. Eta eguneratu beharra eukidot funtzio hau ikusteko. Orduan, hau da, oso importantia. Funtzionamentua, zelan funtzionatzen da honek. Hostak, edo kudeatzaileak parte hartzaile batzuk, izenda ditzake interprete moruan. Da ze emat partaide, eta honei eta bestiai, interprete moruan rola emuna lotzet. Gero, hau, martxan jarri alda, eta izendatu aldie, interprete honek, bilera bertan, edo saioa sortzeko orduan. Nik nahi dut bilera bertan itzia. Saioa sortzerakoan, eskaketan nau, interpretiak Zoomeko kontua daukitzia, eta danak ez daukie, betek danak ez daukie, eta izeleke lio bat. Eta gaine igual, zuk ez dakitzun momentu, nik betek izatutena da, jentia sartu dizela, interpretiek sartu dizela, eta gero zuk ja izendatu itzen dutzuzu. Asko ez amurra belako, ikusiko esan dan. Gero, partaideek entzun nahi duten kanala aukeratzen dute. Hau da, zu daukotzu bi kanal, eta ikusten duzuna azkenien, aurkezpen berdina, aurkezpen iguela, danak ikusten dauena, baina zuk aukeratu itzen zu kanala, eta kanal horretan dau zure hizkuntzako interpretia. Eta bukatzeko, jatorrizko audizioa, volumen txikioagoan ere entzun dezakete. Hori, norberak ikusten duen moruan. Orduan, jongo gara ikusten, zelan konfigura bitzen da nau, bueltatuko gare Zoomeko ezarpenetara, eta hemen settings honetan, in meetings advanced eratorten bagare, apuro beltxo bajatuko gare, eta hemen ikusten duzue. Language interpretation. Hau gaituta egon bida. Lehen esan duten moruan, buku bakarrik pro lizentziakiko bagenu, hau esan agertuko. Hau agertzen da webinar osagarrisa kontratatu dagoelako. Urreoko hilabetean hau desagertu ingo zan, ez dagoelako kontratuate printzipioz. Orduan, hemen
nik hemen daz, ja defektuz zatozen hizkuntza batzuk, nik euskara gehitu nutzen, hemen agertzeko, eta aurrera hobe bai konfigurazioan agerketako. Vale, nik gure nik hemen nahi duten hizkuntza bate ipin aldot, ez dakitz, oine jatuko horretan batez, baina, bueno, hala, hau jarrikot, eta hemen agerketan da, vale? Orduan, nik orain, ingotena da, jongonaz, ja sortuta daukabon saiora, hau izango zen, zu interpreta informazioa, ja barruen gaz, eta kuestia sortzerakoan, hemen bukoera interpretez dagoela. Hemen badagoela ja hau gaituta, bale? Zelan gaitzen da ikusteko berri bat sortuko, eskedulea mitin, eta hemen bueno, ez dut azalduko hemen zelan konfigurautzen da, eta hemen ikusten da azpizan enable lenguaje interpretation. Hau itzen gabenien, betik eskaketan daumen zehose sartzi. Nik edozein elbide pintzen dutxete hemen. Ez da importa, segero nik hau ez dut erabiliko. Hau izango zen interesgarrixe, bueno, kontu nik ero beste batek interpretiek kontu bat eukiko baleu, hemen nik elo dauko zen, baina nik inoten probakin jatoz ondo finu urten, baina, bueno, orduan nik ez dut erabili. Nik hemen itxotena ipini edozein, eta esan nik nola guruten interpretatu. Spanish. Vale. Sin más, vale. Nik urutena bakarri da, hau gaitzia. Eta hau gaitu itxeko, hau da nabete bideo. Baina gero, hau ez dut erabiliko. Horren gordingot, eta hau geratuko zen, vale. Hau da, nik ja lehenautik neuken sortutako saioaren konfigurazio berdina. Vale. Voltatuko honea, kusiko mendazia bi sortuta, maimitin, eta hau zen gaur probakitzeko erabiliko hauena. Eta hemen da ikusten dagoena, bale? Interpretez, jago, baina ni ez nazi zengo, bale? Baina, bueno, hau martzan jartzeko, hau eskaketan dago. Sin más, jungo areia ikusten zelan lan itzen dan honekin, orduan, nik hemen dauket sortuta, a ber, hori da. Hau da nire kudeatzaile muruan dauketen nire panel kontrola, bale? Hemen daz, hiru partaide, Iker izango zen entzule bat, Manu izango zen interpretia, eta Naiara Islariza izango zara. Bale? Orduan, erailtzele bakutsa, ordenadore bakutsan dau. Bale? Hemen izango zen Iker entzulea, eta honek aukeratuko zauen, ze interprete, ero ze hizkuntzatan gureko zauen entzutia. Bale? Hemen izango zen Naiara, eta hemen Manu. Vale, momentuz, ikusten duzue, kontrol panelian, ez da ezebez ikusten, hemen. Beraiek hemen ez da ezebez ikusten. Ez da ikusten aukerarik. Momentuz, nik kudeatzaile muruan bakarrik dauket aukera hori. Ikusten duzue, hau da nire kudeatzaile panela, Fumeko panela, eta hemen ikusten duzue interpretation, hori, aukera mutu duzela. Orduan, nik hau sakatu itzen bot, nik enduko txut ikusteko zelan sortzen dien. Emoiten duzten aukeria da, ja, eskurien zuzenien sartzeko. Zeinekin zemidien, itxuitzaileak. Vale. Orduan, nik hemen itzen dutena da, Naiara, Islarixa da, baina interprete moruan sartzen dut. Orduan, nik hemen Naiara idazten azten, eta berak ja aukera muiten duz. Zergatik, hemen ja badauketelako bera sartute dagoelako, eta ja, berak esotutzen dagoelako. Orduan, sartu itzen dut, eta berak zengo dau. Euskera zengo dau. Bale, ipiniko Spanish, euskera. Bale, eta Manu izango zen interpretea. Manu jarriko du bai. Manu interpretea, eta nondik ingo dau. Euskeratik erderara. Bale. Eta, kusi. Uin, estarte moten dutzeten nien, vale, joten magare, Manun, ordenagaiura,
you have been assigned a interpreter, euskeratik hispanixera. Orduan, ok, moten motxet, berak ja, hemen dauko ja, olako kontroltxo bat, eta esaten ondo ja bera dagoela Spanixean. Vale, bera dau Spanish kanalian. Ja kanalak sortu itzen die hor. Vale, joeten magare, nahiaran ordenagailura, bera bebe esata jako, you have assigned an interpreter. Interprete moruan, esleituta dauela. Ta, Spanishetik euskarara. Orduan, ok, emoten bau, ja bera dau euskarako kanalien. Hemen ikusten da, vale. Eta, joeten magare, Ikerren ordenagailura, hemen ikusten da, ja agertu jakola interpretation botoitzua, vale? Eta, bera, ona etorten bada, aukeratuko dau. Bata edo bestia. Bata edo bestia. Vale, guk uinezin dugu entzun, Ikerrek zer entzuten dauen, guk gure ordenagailuen inlekegu proba bat zer entzungo zain berak. Orduen, horretarako, nik ingoten da, nahiaran ordenagailua desmuteatu ingot, hor dago audixo bat, euskerazko audixo bat dau, eta manun ordenagailua jongo bai, eta dau erderazko audixo bat. Eta joeten manaz, ja, nire kontrol panelera aukeratu itzen bot. Bat, Spanish aukeratu itzen bot, euskerakin hasiko gare. Eta duria gehi jauzik dituko, baina nahiko presente dagoen zerbait da. Eta zertarako sortu zen, Euskal Gintza eta Euskal Kulturgintzako kohesioa lantzeko, eta alatingo hau, Spanishera. Decir a la gente lo que tiene que hacer y verificar que está hecho en tiempo y forma adecuado. O sea, el papel de un líder es el de influir, es el de inspirar, es el de transmitir. Lantzeko eta bultzatzeko. Azken batean, euskararen egoeran jauzi kualitate. Es el de ayudar. Y eso tiene que ver con lo que transmites como persona. Cuando Urte oso intensoa, bai euskarari kanpaina. de comportamiento. Todos tenemos un comportamiento que se llama... Bueno, ya está, gutxi gora, holan izango zan. Hoxe da, eskerrik asko.